Idazki, duela gutxi aipatu zenuen, bueno, elkarteko lehendakari nola izendatu duten, eta bar. Bai. Eta baten batean pentsatuko du, bueno, Antxon joan da, eta lehendakari izendatu dute besterik gabe, kontuz, ez da inximple ere. Eskaintza asko jaso ditut, Elkarte askok nahi ninduten ni lehendakari gisa. Ah. Bai, baina gure aukeratu nuen, zergatik? Zergatik. Zango dizut zergatik, Idazki. A ber. Zezartu nintzen elkarte barrura, eta niskin batean ikusi nuen honakoa. Ki? Zer da hor? Ni luzeko mai jokoa duen elkarte bat, eta wow. Ni hemen izango naiz lehendakari. Wow. Hau te magarrik ez, bost urte egingo ditut lehendakari. Txalo eroan nire elkarteari mesedez. Eta ni luzeko mai jokoari ere, bai, noski. Zukaldatzen zile? Bai. Ta sartena? Hemen, gurleak ideak pasan mesedez! Wow! Muke Garbine, Ainhoa Marcos, Ane Inge. Ondo. Mikel Garbine, ondo? Bai. Ondo. Zuek ere igual elkartere matean, zautzan hor inurritza eta badira batzuk. Bai, mordezka bat zegoen. Beste bat zegoen, galtza gorri. Baita ere. Ondartza eskinean, Lehen dakari dut ezan zegoen, besteak ere, zuzen. Sarea daukazue, bai. Mi luzeko elkartean eroso. Ondo, hengoz, bai. Elkarte aurrerako ja hau, dakizun moduan gainera, mesedez. Hirugarren saioa eta 400 € irabazita. Vale. Bada, eso ese. Bada, zerbait, eh? Bai, bai. Bizkanak azuek eixiago ezagutzen ere bai. Mikel, esan dugu, nekazaritza lanetan aritzen zarela, ikasketaz dena den, zu, zara? Bueno, guk dietetik ikasi nuen bere gara jan, baina ja astuta zakat. Bai? Bai, aspaldi. Bueno, bai, dietetik ikasi barik badakigu zagarra hona dela. Bai, eta sardu gara bai, Bai. Baina, zure zagarrak erabiltzen gira sagardo egiteko? Bai. Bale, ados. Eta Garbine, zuk fisioterapia zuzenean. Bai, beti, hori egin ikasten. Eta hortan jarraitu, ez da? Bai, hortxe. Errehabilitazio lanak pixka bat. Bai, zentro batean eta jende pila bat egunero, bai. Zer ondo? Gaurko ze asmo, Estela? Ba, gaurkoan ere finalea iriste bagea, zora garri. Bai, ez? Eta gaur hirugarrena, 10.era iritsiko bagina, Mikel, sagartzaku bat, edo... Ah, bueno, amaiketako bale jo, horrek. Baita ere. Ai, sagardo pixka bat. Sagardo edo. Nahi duzuna baina ekarri zer. Ekarri. Bai. Zorte hon. Bigarren eguna, Ainhoa Marcos, emo duz? Osongi. Ondo? Aurrekoen estreinu mundiala, finalik ez. Ez. Dirurik ez momentuz, baina gaur. Hori da, gaur. Ba, bai, bai, kor gatoz. Esan dugu, Ainhoa, zuzenbide ikasten da bilela, baina Erasmusetik etorri berri Euskal Herrira. Bai. Erromatik. Hori da. Ondo, bizikleta zale, eta ez dugun aipatu da, datu hau interesantuko zaio, Antxoni. Kontuz? Koro baten, abesten du. Bai. Eta igual, mi luzeko. Igual behar du bakarlarien bat. Eta igual italieraz. Bueno, zaku ero baten bu igual. Ah, bueno. Baina bestela. Ze korotan, Ainhoa? Oinatiko ganbara bez bat zan. Guau! Egon nintzen, beste, bueno, egon naiz Madrien bizitzen egon nintzenan koro de jovenes de Madrien, eta oin... Bai, oinatiko ez famatxu edako bebe, bai, eh? Bai. Ibiltien gara txapelketetan. Eta zuzatzen gara bez bat zan? Sopranoa. Sopranoa? Guau! Bai. Hau, aprobetsatu behar du, zirazelan. Bueno, ze Marcos ere musikaria. Bai. Bueno, saiatzen nahi, bai. Mugan taldeko kide esan dugu, dantzaria be, bai, kresala dantzataldien. Eta, bueno, borain, magisteritza ikasita gero, jantoki zelan nien. Oi da. Danak astoratute, ez da, miluzen ikusi, eta ia danak astoratute, seguru. Bueno, ikusiko dugu. Bai, ez da. Taldean, koroak egite dituzu? Behartzen haute. Behartzen zaituzte. Guk ere behartuko zaituko. Oso. Ongi etorri, bikote. Eskerrik asko. Eta gurean, estreinekoz, Ane eta Inge. Kaixo, zer moduz? Kaixo. Ondo. Ondo? Bai. Ondi gatoz? Nire askotik. Zani hola herri dio. Ba. Goierri power. Goierri power. Egurra emateko asmoz. Besteak beste, Ilazki, gaur esan didate, parranda egiteko justifikantea lortu dutela, min luzera datozela esan da. Bai, bai, min luzera bat, orduan ja bihar goizeko gauzak eta aztu. Oso ondo? Zetorizatete min luzera, hortarako bakarrik? Bueno, ez, ondo pasatzen ere, bai. Baina bide batez juergane ondo pasatzeko. Oso ondo. Ondo pasatzen hasita, mi luzen, gero parrandan, ikasten ere ari gara, dena den. Anezu? Erizaintza. Erizaintza ikasten, oraintxe hasi berritan. Bai, lehenengo urtea. Ze dituzue, batak 18 urte eta besteak ere, bai. Ze ondo, ze ondo. Oraintxe mi luzera etortzeko legezko adina estreinatu eta barrura, ez da? Hortako zain. Bai, ez da, ondo. Horren zain, Ane, ondo. Ingezu, ikasten? Fisioterapia, tuteran, bai. Oi da, ba, Garbinerekin nahi baduzu. Igual. Beharko batzen dute, edo. Zumenik atera goira. Alkarri, hasi aurretik, bai. Diru pila bat irabaziko bagenu, Ane, zer egin? Bidea jaun ikustez. Bai, nora?
Noa! Beha zainera? Ez, horrean. Eta buelta, nazki. Australia da. Ez, baino, Europati, gola, Islandi hor gora nun baitia. Osa, gure asmoa zan interraileako. Baina, zaku handi horrekin interraile luzea ingo deu. Edo luxuzko interraila. Tren buzia zuentza. Hori da, bakoitza duk, maior da motxo bat. Ondo lego, ke? Hortarako egin behar da irabazi. Bai, animo, gaur hasita, eh? Opazuek, zarte hori. Kampietorri, eh? Ondo entzun, eh? Zuek, etxekok, ondo entzun. Mi, lusako zako lalo eta mai mila! Beratzen ondo behita bazko. Ondo, ondo, jaski. Askotan aritu gara guen familiaz eta arbaso ez eta... Bai? Bakizu ni erdi lehitzarra nahizela? Eze partetik? Aitaren ama, amonatere, Aida! Lehitzeko aiene baserrikoa. Guau, ederra. Eta gure publikoa da, euneko egun lehitzarra, hau pazue! Epa! Lehitze! Amazabali institutotik. Haze kasta, eh? Sustregi erratako zuzuk, eh? Bera dira, bera dira. Ez gara, horrela alperrik ere atera, noski? Ondo, ondo. Mikel Garbine, erantzuten hasiko zarete, zauen abotxak entzuten hasiko gara arrasto-zarrasto, lehenengo taula, lehenengo arrastoa. Estresatuta ikusten dugu beti. Nor? Zer? Iria. Aino, Marcos. Gurasoak. Andereinoa. Bere faltan, ekitaldi, gitxi. Zuzendaria. Zuzendaria. Kultura. Ai, barkatu. Udur, ose, ose. Kultura. Nagusia. Ari gara, eh? Gerturatzen. Banakoak zein elkarteak izan daitezke. Bero, Mikele? Bat edo asko. Bai? Gerentia. Enpresak. Antolatzailea. Zora, harri! Ane eta Inge, lauro goi puntu. Besteak beste jaski. Eta erritaz matu, ondo. Inge aritzen delako antolakuntzan aritzen da. Nire monologoa antolatu zuten hauek. Abai, eh? Ola Berriko, nola da? Ola Berriko gazte taldea. Eta, esaten da? Ojete. Bere gara dituta, eh? Antion, ojeteko gara da, bueno, arduan joango naiz, noski. Ola Berriko gazte taldea. Ojete, hortxe dago. Nahi duen arentzat. Guau! Ordu ninkeko adak izerdan hau. Antolatzaile lan tenelizie. Bale, erto. Bigarren taula, lehenengo arrastoa. Zutik mantentzen lagun zaitzake. Muleta. Bizkarrezurre. Oreka. Aurrek baino gehiago pertsona helduek daramate. Marcos, super, super gertu. Bastoia, makilla. Bastoia, ondo. Ondo! Laura Ibar, buntu! Aina, Marcos! Do! Oso, ondo! Hirugarren taula lehenengo arrastoa. Ana, Inge. Itzaldietan asko elkartzen dira. Entzunlek. Aulkiak. Politikariak. Lagunek L deitzen diote. Zer? Mikrofonoa. Itzak. L, L, itzak. Ba, bai. Laro eta bat puntu. Garbine, erantzuna justifikatu zainera, eta L itza. Zeleiak ideonak, ondo. Eta marka gaioak ondo banatuta momentuz. Jarra ezagun, putu bila. Zautza, hartu legua. Venga. Emizio bat ozeta, Aina Marcos bestaldean. Lemiziko irukotea. Venga. Demora. Pentsatu, aurrena. Eta guazen. Boro bila. Sirena, zirkulua. Karrera, lasterketa, zaldi lasterketa. Barrakak, ziburua. Zehaztu? Barrakak, zaldi zen barrakak. Rusiar mendia, Rusiar ruleta. Ondo. Zaldiko melikoa. Txartela. Mobila, txartela. Dirua, karteria. Txartela, kredito txartela. Kaseta. Ez. Txartela. Pagaikeko txartela. Banguko txartela. Ez. Loteixia. Oso no. Loteria zer? Loteria irabazi. Loteria gotiketa. Itzegin. Barregarriak. Komikoa. Txistea kontaiken. Eta bestia barrezka.
Bai, bai. Ondo, bon. Txiste kontalaritik komikora pasatu garalako. Masajistatik fisioterapeutara da. Ba, txiste kontalaritik komik. Ez ezan txiste kontalari. Ez edez, eh? Komikoa da. Ondo, txisteren bat? Bueno, ez ezer, graziren bat? Ba, hori, Olaberriko gazte taldeak izan da duela. Ojete! Iruro egia pot! Zuntzin euri barreitxe garen. Bada, bada, barregarria. Egin gara, nahiko ondo joan zen, ez da? Bai, bai, bai. A ver, nako bata, errepikatuko dugu? Naizunen. Bueno, orain imintzio batzuk, azteko, bale? Ainhoa Marcos imintzio gile, zuek asmatzen, bai? Ondo hasi garata, segi horretan, eh? Ba, bikote, denbora. Hasi? Idazlea. Erosketa, erosketako kompra. Erosketako zerrenda. Zerrenda, bai. Zerrenda, bai. Jan. Bokaioa, tarta, pastela. Tarta? Pastela, bizkotxoa, tartai. Tarta? Okine? Ez. Zehaztuko dugu uste, tarta? Tarta, triangelue, tarta? Gazta, tarta. Oso, no. Nekauta tripako mine. Guraso eta gaixo daun umea. Gaixo daun umea. Sendadegia eta... Bai, bai. Hospitalen. Bai. Zehaztitan, larri aldi... Itzen, abisu eman, larri aldi abisu eman. Meikue... Non daude, ospitaleko ze lekutan daude. Larri aldi gela. Ez. Kirofanon. Ez. Ez, denboa, itxaron gela. Bai. Ospitaleko itxaron gela. Itxaron gela itzeken bi gaixo. Ondo. Zer den, eh? Presak aritzea, eh? Hane, erosketako kompra! Dena, dela, dena batera esan duguta. Dena batera da, gazetarta, otza edo labekoa. Labekoa. Zalantzari gabe, ez da baina. Bai, bai, bai. Marcosak zalantza. Otza baino mermela gabe. Interesgarria hori. Ados nago denoik. Dana? Publikoan zer dio? Baiet, ados, danakin. Bai, baiet. Bueno, segura gau paleitza, eh? Bai, iruro baina, bikain bitaldea, gaupa. Gu esan duguta, segulako kasta guazuela. Gazotarta guztoko guzue? Bai. Otza edo labekoa? Otza. Otza, eh? Bueno. Bueno. Hane inge, publikoa berotu dezagun, beraz. Artu lekua, Mikel Garbiñe bestaldean. Beste iruko bat emila, eh? Denbora. A ver, ba. Venga, txak. Ei, bai, ikutu berik, bai. Borea, eta hazi. Zapatak. Zapatak. Etxea sartu zapatak endu. Bale, zer da? Etxeko zapatilak. Etxeko zapatilak. Arratia? Arraio bat. Pezerak, arrainontzia. Globoak, puztu? Pez globo, arraio, arraio. Globo arraio, bai. Zitxaferuak? Ez. Txampaina, irabazi, zase irabazi, txampaina... Bi gauza dira. Txampaina, txampion. Txampain zer. Ez, txampaineko kortxua, kortxua atera zaigu. Ez, kortxua... Ah, kortxua eta botella. Bai! Ondo, ondo. No, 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 no. Etxeko zapatilak eta hor guk berezitasuna ez da Tolosarrok txapinak. Ba, politxea. Hori gurea, zuek etxeko zapatilak. Bai, zapatilak, bai, erto. Txampaina irikitzeko moduan gau, eh? Oso ondo, zer akustan dira, no? Kiruro baina puntu! Zer akustan dira, venga, eroglifiko batzuk eta jasmatze ditugun. Mikel Garbiñe ez dugu kasiko zarete erantzuten. Lehenengo bi eroglifikoak zeuentzat eta lehen hause denpora. Baserrian, aspertuz, gero? Zenbatu... Bai, zenbatu? Zenbatu, zenbat, zenbat. Zenbatu? Bi zenbat, zenbat bi... Lehenengoa zelan dau? Zenbatu... Zenbatu... Zenbat, zenbat. Zenbatu, zenak. Bai, bikain! Zenbatu, zenbatu, zenbatu. Ikusi egin dugu, ariketan hola duten zuten. Zen osorik, zenbatu, eta gero... Zio zer falta da, azken nene hori falta da, bi letra bai azkena ez, zenbatu zezena. Bi, plurala, zezenak. Zezenak. Zezenak garrapatu horretik. Guau, oso ondo, eh? Mikel Garbiñe, bigarrena, denpora. Mesedes ez gehiago. Gar eskutitza, gar eskutitza. Gar ez. Zu eskutitza. Zu ez. Erre eskutitz. Erre? Erre.
Erre eskutitza, karta, sobrea. Ez. Bestela batera. Erreken sobrean. Erre? Gutuna. Erre gutu. Erre gutu. Bai! Erre gutuna. Naken duta, sozieren ikurraken duta, erre gutu. Uf, oso ondo. Gare ginen, eh? Bai. Mugera Mikelek txistuare jodu. Uau, segura, goaz. Ja, gorputza kontrolatzen zugula, eh? Egon puntu, ondo, ondo. Bueno, zera. Emozioak gain hartuta. Bai, hori ondo dau. Ondo, ondo, ondo. Aino, Markos, irudimena bota, bota aukerak. Guztien artean, osatuko dugu seguru. A ver. Lehenengo eroglifikoa, denpara. Ez jarri nik esandakoa... Zirau... Zirau... Zigaina... Hortik due, Ainhoa. Zirau... Ez. Zigainean... Ez, ordena. Ziaura... Ez. Zi... Ez. Au... Bai? Ausian. Ausi? Tan. Ausi? Ausi gainean. Ausi? Ausi goian. Ausi bai beha, bean. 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 Ausi pean. Esan dut, ez? Hauzipean bukarako segunduan. Bukarako segunduan, barretik esaten diate, gero. Hauzipean. Hauzipean, zegoen. Baina ondo. Ikusteko polita izan da, eh? Bai. Hauzipean, ikusten dugu? Bigarrena bai! Ainhoa Markos, denpora. Nire familiakoak dira? Albinoak. Albinoak, bikain. Mr. Bean, albinoak. Bikain? Ondo erantzun da hau, ezin da auzipean jarri. Berroina behar mundu, ondo bintate. Aneta Inge, eroglifiko batzuk? Erakustaldi emoteko prest. Ze, asperen? Bueno, urduri. Bai. Ondo due, ondo due. Kusiko zuie. Lehenengo bat, denpora. Ez dakit, non dagoen? E-A-T-E... Bale, zer? E-A-T-E-San... A-T-E-Zer, zer, zaten du? Erregea... E-A-T-E... Horren nola izan dago. Inglesa... Ez dakit non dagoen E? Dor, bai? E-A-T-E-Dor... Baina A-T-E-Ak nola egiten du bada? Ekuador... Ekuador... Hori bai. A-T-E-Akua egiten digu. Ekuador, A-T-E-Ari inglesez. Txalzarregeak. Ekuador... Bueno, listo. Urduritasuna izan da, eh? Bai, lehenengoa. Entrenatzeko izan da, hau. Bigarrena, denbora. Poliki-poliki badoa umea... Hauzen, pau... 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 Pau soka, tira soka, pau soka. Pau soka, okondo. Pau gasol, soka tira, tirarik ez, pau soka, osondo. Osondo. Aurrena, bertxio luzea, pau soka tira, soka, pau soka. Pau soka, ari gara, berroita gara puntu bikote, ondo. Eta pausoka, pausoka, izuzen. Antxe zijoan, izaskun, bilaski, miluzea, gure ikuslea, kalean zijoala, pausoka, esan bezala. Oinez, eta batean, kartel honekin topo egin, eta kartelak gazteleraz dio, peaton zirkule por la otra acera, argi dago. Bai. Euskaraz ordea, oinezkoen esekutatzen este aldean. Alegia, beste aldean, akabatu egin zaituzte, esekutatu, ze gertatzen da. Eta bukatzeko gainera, disculpen las molestias gazteleraz, eta euskaraz, eraikuntza, eragozpen under. Guau! Eta izaskunek egin du bueltartu eta etxera joan badezpa da. Pentsatzera, dutxa bat hartu, fuf. Uf! Danger, eh? Hau, izaskun! Eskarek asko! Danger! Zer da, hau! Zer da, hau! Zer da, hau! Lehitzen horrela gorekik, ikusi da, sekula? Ez. Gantana zuzen, txukun. Gaztatartak, ederrak. Eta kantatu? Ondo? Ondo kantatuz gero, gaztatarta bat. Zarauzaren kontu. Ados? Bai. Bai? Bat, bi, eta iru. Miru zeko esku. Ozen! Atxera hartu ezazu. Esku honetan dago zure hon. Bueno. Ainhoa! Gazotarta epela egia zan. Ainhoa, revantxa, zeutan egu. Ez. Zeutan egu? Zakua irabazilakoan. Txau. Zakua irabazi hartezai egon garroa dugu, Ainhoa. Igual gaur irabaziko zuen, baina... Hori. Lagundu. Urrengo saioan, Ainhoa. Bai, sorrano. Entzun, Ainhoa eta Markos. Urrengo saioa sailgatuz gero, tarte bat izango duzu, eh? Piskata, estarteko. Mi luz!
soprano, bien musikariak, abez baza, zukoruak egin. Ados? Ados, oso ondo. Sinatuta. Mikel Garbine. Oazen, zuen esku hau xe. Obe duzu kasu egitea, busti nahi ez bauzu. Zer kendu diogun Nirvana ospetsu bihurtu zuen Nevermind diskoko azalari? Baloia, gomazko batea, biletea, txupetea. Txupetea. Biletea. Hori bai. Sondo. Erre? Amodioz bete ibiotza orain du ni, bentirako elkartuna. Zehitz, ezkutatu dugu. Sokarekin, zurekin, eztiarekin, zuarekin. Zurekin. Bestirako elkartuta zurekin. Iepa, saldiaz? Zarautzen, za? Bizi. Bizi bai. Ah, bizi da. Azia gorea, zuentzat, eh? Hau, eh? Aurora. Zein da, doliorki hitzaren sinonimoa? Apainki, zitalki, zehazki, zuhurki? Zitalki. Zitalki. Doliorki erantzun da. Hene, oso ondo? Ze marrazki bizidunetakoa da irudi hau, hartz txiki, hartz maitea, hartz marmartia edo misa hartza. Hartz txiki. Misa ez. The one and only. Bai, eh? Hau, ikusten denunen, umetan gaixotzen ginean etxean geratu, kastolara joan gabe. Hartz txiki. Hartz txiki. Esan dakoa, hobe duzu kasu egitea, bustina ez baduzu. Atxotitza da, eh? Eta aurrera. Nola esaten dute, urtarrila, Nafarroan? Lotazila, neguila, zemendia edo izotzila. Lotazila. Errebotea. Neguila. Bigarna. Izotzila. Ondo. Zabatzuk. Eta askatzeko gero ere, bai? A ber. Goizxo. Edo? Bai korre, a ber. Ez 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 dut esango. Hane inge? Ba, bazpariez. Zure besoen artean ez nahi zaldu sentitzen. Lehizan kriskipinak eta ez. Zerritako da, Muskum taldea. Getxo laudio urduina horozko. Getxo. Urduña. Orozko. Laudio bai, da. Punturik ez, letrak bai, A. Zein bertxolariren eskultura dau? Jon Lopategi, Xabier Amuriza, Lazkao Txiki, edo Valendinen beita? Lopategi zangoa. Ez, Valendinen beita. Bilboko areatzen, Arriaga atzien, oso no? Oh! Eta atxotitza askatzeko aukera noski, komodina jokoan. Erne, anai arrebak. Bai? Ez eus seguru. Ez. Ba, aurrera. Zenbat litro odol mugitzen ditu bihotzak minutu batean? Iru, bost, amar, amairu. Amar. Bost. Ondo. Uste du badak egula. Esan edo kantatu zein goduzu? Esan. Ados? Goizean argitzen bada oskorri, nire euritakoa ez eman inori. Bala, bakatz bat hor. Ondo erreparatuz gero. Que coisa mais linda, mais cheia de graça. Ela, menina que vem, que passa. Ona. Oso ona, baina nongo garotari kantatzen dio Bossa Nova, zora garri honek. Ipanema. Garota da Ipanema. Te? Saiatuko beha. Ia. Bueno, ikasi, aurreko nakatzetatik, noski. Goizean argitzen bada oskorri, ire euritakoa ez eman inori. Ire! Hori ba! Komodina zuentzat! Ainoa da Marko!
Marcos, gertu zeinaten, eh? Bai. Zauan eskuari eutxi, komodinari eta puntuei. Honela dino. Tristura bazterrean utzi eta barre egin dezagun. Zein ez da Gazteako saioa? Behaldea Boom Shakalaka gu honenak musikaria. Boom Shakalaka. Akala. Musikaria. Ba, politxea berbi, eh? Erabiltzeko moduen zuen, musikaria. Musikaria. Ainhoa Marcos. Herria botako zeinekin lotuko zenuke Uskiz taldea. Max mix bat zan, baina bat ez be. Mundaka Ibarrangelu legeiti ondarroa. Mundaka. Errotea. Ondarru. Seguro. Errotea. Lekeitio. Ibarrangelu elantxo be, hortxe. Aurrera, Ainhoa Marcos. Nongo atea da? Iruñeko Zumalakarregiren atea, Amaiurko atea, Obanosko atea, Hondarribiko Donejakue atea. Amaiurko atea. Osondo errizarrerako, eh? Vale. A. Amaiurren A. Literaturako ze detektibe ezagun da argazkikoa. Auguste Dupin, Sherlock Holmes, Hercules Poirot, Philip Marlowe. Auguste Dupin. Philip Marlowe. Errotea. Hercules Poirot edo. Poirot. Poirot. Noski bigote horrekin eta? Agatha Christie, oso ondo? De. Ainhoa Marcos, Mikel Garbiñe ez da ikusten ezer, ez da? Ez. Elikagai hauetako zeinek du kaltzio gehien. Esneak, jogurtak, almendrak, Camembert gaztak. Almendrak dena dira esnekiak. Usak. Bota. Bai? Esneak. Almendrak. Epa, beste robote bat. Camembert gazta. Oso ondo. Asi, marco dugu bajaten. Dietistak badaki. Daizta, ondo. Saiatuko gara, askatzen? Ez. Ainhoa Marcos entzun. Emir Kusturika. Ua. Non, jaiozen, Varsovia, Sarajevo, Sofia, Atenas. Sofia. Errobatea. Sarajevo. Oso ondo. Askatzeko aukera? Ka. Aneta inge? Hartu da. Peter Ustinov, aktore britainarrak esandakoa gorde dugu. Ez. Ez, bazar ez. Ainhoa Marcos. Zein da arraino honen izen arrunta, Pailazoa Nemo, Gupi, Aingeru? Pailazoa. Oso ondo. Bai, bai, Ainhoa, bai. Usteot badakula. Ez dago bromatarako, Ainhoa, eh? Ainhoa Marcos, bota? Bai? Ah. Ez duzetxan ari galduko, eh? Venga. Egin ezkero. Ez ez. Bai edo ez. Bai, bota. Ba, ia. Aurora, ba. Ia, ba. Zein ez ta Asteriz eta Obelixen pertsonaia bat? Panoramix, Numerobiz, Autobus, Kartapatxio. Kartapatxio. Oso ondo. Bolígrafoak eta ramate dituena. Kartapatxio. Zaiatuko zarete orain? Oie, Marcos egin guzti du? Bota, bota. Komedia serioa idazteko modu... Izateko. Osa, izateko modu divertigarria besterik ez da. Larri ginen, eh? Toma dina! Zer bat, entxio? Hane inge, zuek ondo? Bueno, urduri xamar, baina bai. Puntua baituzu, eh? Gehiago biltzeko aukera ere bai, komodina jokoan. Hau xe zuen eskua.
Indarra ez da beti fizikoa izaten, hori diot nik. Zemate dizio egin ditu legitioko kaleka kale antzerki jaialdiak, 18, 23, 27, edo 33? 27. 33. Eta asmatu? N. Zein da, puzkerraren onomatopeia? Karrak, tirri eta tarra, burrun edo tuju-tuju. Karrako burrun. Bai? Burrun. Ba, karrak. Zer zaten zui, eh? Bai, ba, hori ere. Bai? Tuju-tuju. Hori ez zula, ez? Usen zait tirri eta tarra, lotailu bat ere badago tartean, eh? Puzkarra tirri eta tarra. Ondo. Sekulagoa. Aurrera, tirri eta tarra. Zein herrialdetako hegazi nazionala da irudian agertzen dena? Zeelanda Berria, Indonesia, Australia, Tailandia. Zeelanda Berria. Ondo. Kiwia. Kiwi txoria, osando. Kiwia, bai. Eta segi. Entzun! Tensioa hemen ere, eh? Zein ez da tronuen jokoa serioko Daenerysen hiru dragoietako bat? Viserion, Silverwing, Regal, Drogon... Bai? Zuk esan zen, nien familie dugu eta konen dugu bestela igual. Bat? Drogon. Drogon. Bai. Silverwing. Nik ikusi da ere nekien, egizan erantzuna. Nik ikusi barik. Ja. Bai, bueno, militantziaz ez dut ikusi, eh? Zue dan opa, nik ez. Bueno. Kontrara beti. Bizi alda, eh? Bizi alda. Holan berai. Anenge. Segi. Nola esaten da mozkortu lasarte horian? Putzulitu, kakotu, tropokildu edo empanatu. Mozkortu. Tropokildu. Kakotu. Putzulitu. Politxe, eh? Putzulitu. Erreak, eta? Ainhoa, Marcos? Ainhoa? Ez. Ez. Onde, jok ez. Entzun, neskak. Abesti azkarrak, etxa lagotzeko egia lehitza. Ze musika taldearena kantu hau? Linton. Linton Town. Zuzenean, bai erixe. Uga guztiak kaporto, gaur alurra gaurra, eskua eta marto. Ondo, ane inge? Eskua askatu, eta komodin alurtu. Ondo egiazki, demora galtzen ari gara hemen, eh? Bai. Disko bat, Leister. Bikote? Beste aldera bat, venga. Bilboko ze zubida hau? Mesedeetako zubia, Areatzakoa, San Antongoa edo Herriberako zubia? Zer esango dugu. Herriberako zubia. Ondo bo. Gaz ondo. Te! Berben botereaz hausnarketa egiten duen esaera da. Oi, herritarrok. Hemen ezkutatuta daugaguna. Zer beti bezitzikoa. Probatzeak ez du zigorrik. Eskenik aurreniko hitz ez. Aurora ingo dugu, bozen? Bai. Zein erakusketa aretori dagokio argazki hau? Arteta Museo Etnografikoa, Jantziaren Zentroa, Balentziaga Museoa edo Euskal Museoa? Balentziaga Museoa. Balentziaga traje estipoi. Jantziaren Zentroa. Ondo? Eta eskatzeko aukera? Indarra ez da beti fisikoa izaten. Berben botereaz hausnarketa. Bueno, botengo dugu. Haupa! Mingainak ez du ezurrik hausten, baina bai hautsarazten. Ez da posible. Eh? Eta ondo! Moina, ondo, eh? Eta moina, ondo! Marka gailu bakari denok zein da zuzenean aurretik bosten da berroi eta bizko moin zara hausten! Lareun eta komodina, oinatu denostian,
1980 komodinik ez, Laspaola berrian. Zein da zuzena, hiru erronda, eta lehenengoan, jakin nahi duguna da, abestiak dira. Mikel Garbinez zeukasi erantzuten, guazen urrutira aldapangora, bera-bera, denok barrura, bardeetatik kanpora, gertu, kalera, mendian gora, bidasoan gora, urrutira bidalia, azaletik azalera. Aldapangora. Pauso, Erik, pauso, bai, untzarena. Gertu. Nogen talderena. Mendian gora. Imanolen klasikoa. Kalera. Siberrutz. Makonak ekere badu, beste abesti bat, izen honekin. Aina, Marcos? Guazen urrutira. Gozate giren kantua da hori, ondo? Ana eta Inge? Bera, bera. Bera, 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 bera. Gerriz eta porrotx. Bi, Susanak, iru, okerrak. Arrezatu? Txuko esan. Azaletik azalera. Animaziozko film laburra da hori. Ino eta Marcos? Zikote? Komodina. Denok barrura, txapelpunk talderena. Ane eta Inge taula osatzeko egokiera. Suertatu zaizue, zuzen bat, bioker. Urrutira bidalia. Bidalia. Poesia liburu baten izena da hori. Ainhoa, Marcos. Bat eta bat. Bidasoan gora. Eta hori liburu bat, bardetatik kanpora, muskarian taldearen abestia da. Bigarren errondara goaz, zuzenean, bikiak dira. Ainhoa, Marcos, eurek hasi erantzuten. Eneko Sagardoi, Rami Malek, Cole Sprouse, Scarlett Johansson, Aitana Etxebarria, Andoni Egaña, Aston Kutcher, Brad Pitt, Ashley Olsen, Elvis Presley, Serena Williams. Eneko Sagardoi. Eneko Tander. Aitana Etxebarria. Paula Etxebarria, Twin Melody. Ashley Olsen. Olsen, aizpak noski. Cole Sprouse. Dylan Sprouse. Bere bikia. Ashton Kutcher. Eta Michael, bere anaia. Bidauz, mundutik. Ondo, ez da? Oso albiste, no? Mikel Garbine. Komodina. Elvis Presley, begira. Guau. Jesse Garon Presley. Ja, baina... Bere bikia, anaia. Metan lizan. Bai. Serena Williams. Bosta izbaira, Serena gaztena. Aneta Inge. Scarlett Johansson. Hunter deituriko anaia bikia du. Komodina. Noski. Komodinarekin taula zatzen. Rami Malek, eta bere bikia. Euna berroi nabar puntu. Erabaki horra izango da, hirugarren taula. Adidanok, hirugarren errondan jakin nahi duguna da, Basetxea telebista saioa grabatu zen bertan. Amurrion daia Busturia, Monegros, Izaba, Etxalar, Karrantza, Deba, Muskiz, Entzia, Mendilerroa, Anboto Mendia. Aneta Inge. Etxalar. Bigarren edizioa. Entzia Mendilerroa. Bederatzi garrena grabatu zen bertan. Izaba. Basetxea hiru. Ana Inge. Deba.
Basetxea taberna edizioa, egin zen hemen. Mikel Garbine. Karrantza. Basetxea K edizioan. Busturia. Estreñeko edizioa? Aneta Inge. Amurrio. Ez da zuzena. Mikel Garbine. Monegros. 2003ko edizioa bertan. Aino eta Marcos errematatzeko aukera. Muskiz. Basetxeak gori-gori edizioa. Markaga joakere gori-gori, 90 puntu. Ondela geratu dira, ikusi dizue, 690 puntu zarautzen. 550, Oñati Donostian, Lazkao Laberria, 750. Oso gertu egon gara, bai, eh? Azken segundora arte hortxe burrukan, ane Inge. Baina lehenbizikoan etxera joan behar. Bueno, juerga. Bargatu, zesan dut, etxera, nola, ba. Mil uzteri esker, justifikantea lortu baitugu, bihar doita libre pasatzeko. Oida. Hemen gara izan da parranda txiki bat, nola baita, ez da? Bai. Guztora gontzarete? Bai. Elburu bete, de guondo pasatzea genduen elburu eta... Etortzea ere bai. Eta oso lehiak ideia, txarrak zari erakutsi egin denpora gitxin? Neskak, ze hondo? Iago da, OGT taldean, zantzuten, Inge joango da mil uzera. Baina erreleba pasatzeko jende bordo bat ere badago, ez da? Bai. Samar diet etortzeko. Bai, ez da, beste bikote bat izendatu. Bikote, eskerrik asko, eh? Eskerrik asko, nesuek! Daupa! Gehiagotan ere esan izan dugu hau, baina... Aze, harrera, ez da, iritsi berriei. Horretorrita etxera bidali. Pozik, Mikel Garbine? Bai. Bueno, hau, leia ere badata. Zango dugu ba. Zuek ondo, eh? Eroso? Pixkanaka. Pixkanaka, arizarete. Aima, Marcos, geixiago sufrituta? Uf, nik pila bat. Serio ikusita ditugu, eh, no? Bai. Soprano izatetik tenore izatera, eh? Bajo, pasa una. Bajon. Urrengo saioan esan nahi du honek, Miguel Luzeko eskua abestuko dutela! Bai. Hori sinatuta dago. Bai, grabatuta dago. Bestalde, sinatuta dago, puntu gutxien duen bikotea izango dela erantzuten lehena, sokatiran. Eta hori da... Go. Abeslariena, izu zen. Bartu legua, sokatirara guaz. Demora. Ze koloretako kamiseta dara mate Baskoniako jokalariek? Gorria eta urdin iluna. Ondo. Zemagarren musika nota da, fa. Hiru. Lau. Zein da, Kamerungo hiriburua? Paso. Jaunde, nola du izena Gorka Urbizuren bakarkako lanak? Hasiera bat. Zemat urte ditu Benito Lertxundik? 83. 82. Zemat isa daude txutxu-mutxu hitzean? 3. 3. Ze ozeanok guztitzen du Madagaskar? Pazifikoa. Indiakoak. Zer jartzen da hitz baten erroaren atzean? Atzizkia. Atzizkia oso ondo. Urteko zein hilabetetan dago eguzkia lurretik gertuen? Ekainean. Urtarrilean, zein bi hizkiren artean darama H-a lehoia hitzak? O eta I. E eta O. Ze klima mota du Floridak? Tropikala. Ondo. Ze euskal hiriburutan aurkituko duzu Sanduzelai auzoa? Bai? Bilbo. Iruñean, Gipuzkoako zein eskualdetan dago Asteasu? Aiztondo. Tolosaldean, zen landatzen da Astigarragan Sagardo denboraldiari hasiera emateko? Sagar bat. Sagarrondo bat. Zein herrialdetan du jatorria Duran musika taldeak? Bizkaian. Ingalaterran. Nori esaten zaio poparen erregina? Zerren ere? Poparen erregina. Madonna. Zenbat pertsonek osatzen dute Nogen musika taldea? Lau. Bost, zenbat gradutatik behera izozten daura? Zero. Zein lurraldetan dago Oteiza museoa? Gipuzkoan. Nafarroan, horia eta urdinaz gain, beste zein kolore darama Kolombiako banderak? Gorria. Bai. Ze herrialdetan daude Petraren hondakinak? Grezia. Jordanian, nongoa da gozategi taldea? Horio. Bai. Nork zuzendu zuen Pulp Fiction filma? Quentin Tarantino. Bai. Nola zuen izena, marrazki bizidunetako elefante kume belarri handiak. Dumbo. Zer kematen dio kolorea zure azalari?
Melanina. Boi. Zein da estatu batuetako hiriburua? Washington. Washington. Zein arte esparrutan aurkituko duzu Gaizka Peñafiel? Margolaritzan. Argazkilaritzan. Ze hiritan dago Tibidabo Jolas Parkea? Barcelonan. Boi. Harry Potter sagako zenbat film egin dira? Zortzi. Zortzi. Zein talderena da 1975-ko Yesterday kantua? The Beatles. Boi. Nork idatzi du jende likidoa liburua? Batxo. Nerea Arrienek. Zein egunetan da Euskararen eguna? Abenduak hiru. Bai. Zein koloretako ilea da munduan gutxien dagoena? Gorria. Gorria. Zenbat saxofoi daude normalean orkesta sinfoniko batean? Lau. Bat ere ez, historikoki zein txerriki janoi da Santo Tomasetan? Txistorra. Bai. Nor da Venusen jaiotza margolanaren egilea? Da Vinci. Botticelli, zein koloretakoa da txibia tinta? Lila. Beltza, zein ibai pasatzen da Erromatik? Tiber. Ondo. Nongo emperadore izan zen Napoleon? Frantzikoa. Ondo. Zer da zuretzat zure amaren anaiaren semea? Primoa. Lemusua. Lemusua, bai. Gipuzkoako zein herritan entzun zuen lehenengo Emilio Txurruka txistulariak pintxo-pintxo kanta? Donostin. Zaldibian, zenbat da hogei gehi hogeita mar, ken hogei? Hogei. Hogeita mar. Nori esaten zaio psikoanalisiaren aita? Freud. Simon Freud, zuzen. Aurrentzako ETV-ko zein telebista saioak izan zuen animalia baten izena? Paso. Betizuk, nork marrazu zuen Bitrubioren gizona? Da Vinci. Da Vintxik. Zenbat hilara ditu demoraldi honetan Miluzeko publikoa esertzen den armaileak? Hiru. Hiru. Zer daude idatzita Amurabiren kodeko harrian? Kodeak. Legeak. Mitoak dionez, zein animaliak egiten du negar bere izakiak jaten dituen bitartean? Txakurrak. Krokodiloak. Zer sokatira? Laurontza, venga, txalo. Auta! Ainoa da Marcos Bikain. Aurreko sokatiran apurtxo eta rapatu gintzuen, baina gaur, bueno, adi-adi erantzuten. Gero hemen abia da kontua izaten da. Irakurtzen egon dala, Antxon, iritsi dabe, bai. Bera, oh, nik ere demora behar du. Claro, claro. Malkorik ez, ezta? Kokrodilo malkorik ez. Ez. Urremoan bai, ja, eh? Guaina bai. Bai. Ainoa Marcos Bikain, eh? Orain entzeatzera. Bai. Iluzeko esku. Ados, zaba egote. Zerik asko. Ezer ez panaiz, eh? Behira duen gaut. Bat, bi, ba, irutik iru. Bai. Oain goz bai. Ondo ez da? Bai, bai. Ondo. Irutik iru final. Irutik iruzaku, hori ezin jazkoa. Horreko bietan kale, bueno, baina diru pixka bat ari gara pilatzen. Bai, bai. Ondo dago, Mikel Garbine, askoz gehiago irabazteko aukera ere, bai, eh? Hoi da. Bai, gogan duzeko kaia pixkat. Laro eta ama iru, holako zozeaz. Erne, gaur jokoan, laro eta ama iru mila, bedera zirean eta hogeita bozebro! Txaloak entzun dira, baita leitza bertan ere, haupa leitze! Amazabal institutoa. Mikel eta Garbine, Mikel Sagarrak bildu, eta zelan neurtzen zu bildutakoa? Pixauta. Bai. Kajatan. Kajatan, bai, bai. Unitatea, unitatea. Unitatea, zena? Kilotan, kilotan. Kilo, ondo. Diru ere, bai. Milaka kilo dira, no? Bai, bai. Bai, neu pestakit, dinot, kilo, kilo. Zema kilo dago zuz, aldesan? Nik batzu, bai. Gaitu, bai. Asko. Eta bat, joak, denetia guan, nik. Bai, ondo. Etxekuek, gurekin bat egiteko momentua. Mikel Garbine. Adi, neurri unitateak dira, denbora. Segundoa. Bat. Siemens. Lux. Molekula. Catal. Limos. Kelvin. Radian. Tesla. Pascal.
egiaztatu egingo dugu. Amaikakoa kokatuta. Lau. Ez dira zuzenak. Alguna pasea da nata, bai ez zuzten. Iru. Beste gatzea. Lau. Eta interes, botaik duguna, egin mozik parata. Ez? Ez nire bolo nolatu beste gatzea gatzea. Bueno, bat ondo baldu nola. Beste berdin gatzea. Bale, bale. Ez, baina. Amaituko dugu. Beste gira estatua dut. Beste gira estatua dut. Oni demora gau. Iru. Garbina adi, danok jarraitzen, zarik eta egiten ari zareten. Urrezko galderaren aurretik, urrezko galderaren momentua, oinarrizko zazpi unitateetakoak dira bi, denbora. Kilo aipatu dugulen, bada esate baterako zazpi unitateetako bat, amaika hauetatik ze bi. Ez que denbora, potentzia, eta opresioa. Denbora, potentzia. Denbora, ere. Mikel Garbine, ez da bidan, zegoen artien? Bai. Beti bezala. Tensioan eurtuko bagenu. Onde ja. Segundo, neurri unitatea, bai? Bai eskotan eurtu, baina. Eta izena latinezko sekuire hitzetik datorkio? Bat, bai? Potentzia neurtzeko unitatea, ubebikoitza ikurduena. Kelvin, bai! Temperatura absolutua eta kolore temperatura neurtzen dituen unitatea. Radian, bai! Gehien bat fizikan, trigonometrian erabilia, angeluak neurtzen dituen unitatea. Pascal, bai! Pascal ere bai. Presioa neurtzen du honek. Blaise Pascal, matematikari eta fizikari frantziarraren omenez izendatua. Limos, ez ezkoan. Greziar mitologian, gozearen pertsonifikazioa da limos. Mikel Garbine, jarraitzen duzu, eh? Azta behidan. Ja, alperri goi, no? Molekula daukagu hor. Ez que, unitat, zan neurtu itego molekula. Baina guzti. Hori zen galdera. Molekula ez ezkoan, zuzena da? Ondo, kimikan molekula deitzen zaio, bi atomo edo gehiago zosatuta dagoen egiturari. Hortxe dago. Lux. Lumen, bai. Zer izango dago? Argia, baina lumen da uste. Baina ez dakit. Iluminantzia, argia. Lumen eta neurtzea otean, ez dakit. Lux, ez ezkoren moan zuzena da. Hortxe ba, isata eme gora, bai, lux argi intensitatea neurtzen duen unitatea da. Siemens, konduktantzia elektrikoarena. Katal, jarduera katalitikoa neurtzen duen unitatea. Eta bukatzeko Tesla, eta igual autoarekin gogoratu arazoiek. Ez da, zientifikoa zala bai, baina... Eremu magnetikorako eta indukzio magnetikorako unitatea. Molekula eta limos kenduta beste guztiak ziren. Orduan, beste guztien artetik aukeratu behar genituen bi oinarrizko moduan. Oinarrizko zazpi unitateetakoak direlako bi. Urrezko galdera, 1000 euro irabazteko aukera. Mikel Garbine? Uste dugu gaizki bat, baina guen. Zain dago gaizki, Garbine? Segundua... Ez que oinarrizkoa denbora izan guan, baina hori... Baina potentzia presillua, oinarrizkoa zein den ez dakik, hori da kontua.
Pascal. Presioa, esan dugu. Oinarrizko zazpi unitateetako bat. Zuzena da, 1000 euro jokoan? Oh! Kelvin eta segundo! Urruti ginen, urruti ginen. Baina bizirik, eh? Egun da iruro egitea, amabos euro gehiagoaren jabe gainera. Denborak aurre egin da ere zuen, jarraitu finalan jokatzen. Eroniko da zakua, hau pasarauz! Txekoak ez zarek asko horregatik arren, energia hona zetan neurtzen da. Matiotan! Maitasunean! Audientziatan,